Hoi dire, egun guzia baina batean, Jota, fu. Konbibentzia, dara magun konbibentzia honetan, baina azkenean bakoitza bere historieta kontatzen eta hola. Ura kendu, pixka garbitzu eta oin hemen betetzen. Kasero igual azarroko zeigo. Baina, bueno, es lo que... Resakatzo parduakin, no? Zeu gal diputado ban, ez? Bai. Beste behin ubila. Qué mierda, tío, mogollón. Nik hemen ja disfrutatu dut mordo bat, eta disfrutatu eta esagutuko jentiak indare bete eta nixe, eta orduan bagon. Da esan, irabaztea guztako litziak gara, baina zego zen presioetan. Bueno, azken irudi horrekin ez dakit zer pentsatu. Jordan eta Oiana. Azken irudi hori izan, onjarbin propagaldo ondaren urrengo goizian, hitzaitera ditu ziguten da, hitzaitetik bueltan. Orduan, irudiak segun zela bat dituzten, edo zer mantu daite, edo zer... Vale, orduan bakarri lagunak. Masajia, lagun batek ematen aldun masajia, txango hori lagun batek egiten alduen masajia hori txango. Oiana, lagunak bakarrik, eta kitxo. Bai? Gustau talas eta Jonas ere ez dakit historia bai. Ez aurreratu, Oiana, ez aurreratu. Iritxiko garela. Bueno, ez dakit, jende askok erraten du, zuen artin izaten da, ez dakit zuk zer ikusi zuen hortikan, edo jendek hori ikusi nahi duen, besterik gabe. Edo agian, bikote polititen aldutela eta igual nahi dutela, edo. Ikusi, sumatu bai. Sumatu bai? Zer sumatzen zuen? Bota, erra. Zer sumatzen zuen? Jonas esan ez dian eri, azotxa bat da. Hau, lotan ere, beti hankabuitza. Bai. Ez. Besterik ez? Osa, lagunak eta gitxo. Nintzeki jauz. Etzegin? Zuen furreta, etzen, sobera hundetia, ezente datzeko ba? Hau oso ondo egiten zuen, lo? Bai. Beti lehen... Osa, zorronka batian beti? Hoi barrekin gobero, así que... Ez dakit, baina... Eta, gure artean etzen jarpratu, Ez ebez? Egin nola, deskuido nolak bitxo egiten dut, hasi tak. Eta, distantzia mantentu dut, Bueno, ordu zuen ardien ez dago ezer. Bale, lehendabiziko argitua.